Zerga mota horiek hainbat motatakoa dira, alde batetik daukagu 10-ena, agian klasikoena, baina gero baita ere testamentuak, borondatezko zergak eta bar, eta ekonomia aztertzeko agian interesgarriena zentenario deritzogun zerga izango litzateke, zeinetan urteak pasatu ala ezberdin desglosatzen da zerga hori, zerga horren iturria, baina orokorrean guztia dira aktibitate ezberdinetako 100%aren jasoketa, bai merkatalgaiena, kanpoan arrantzan edo merkataritzan dauden itsasontziena, ontzigintzako aipatutako alkilerrena, eta beste zenbait bale harrapaketako mozkinak ere bai. Eta zentzu horretan arrantza eta merkataritza aztertzeko eta baleiza aztertzeko datu interesgarriak ematen dizkigu.